zaborretara botatzen da. Horiek eskuratzeko, kutsadura handia sortu eta baliabide ugari ustiatzen ditugu. Hau guztiak egiteko, 6 irtenbide aurkeztuko dizkizuegu. Bat, familia bakoitzaren gastua beharretara murrizten. 2. Aste osoko menua planifikatu zer behar dugun ikusteko. 3. Erosketak egitera joatean, beharrezkoa daukatek erosi. Zerrenda baten laguntza. 4. Produktuak modu naturalean erosi, ahalik eta enbase gutxien sortzeko. 5. Armairu zein hozkailuetako produktuak zaharrenetik berrienera kolokatu, kadukatzear daudenak lehenago kontsumitzeko. 6. Soberakinak gorde beste momentu batean jateko. Zer gomendak ditut hirurontzat? Ondo da, bi bakoitzarentzat, horrela ez dugu soberakinik sortuko. Soberakinik gabe, mundua